lortu zuen bizkaitarronek egita du. Bosaren altxaldi hortxe. Baita zeigarren ere. Abadiñoko arrikasetzaile gaztea. Bi minitu eta hamar segundu une honetan. Amalo garnari hortxe, animo urdaz, txaloiek. Berro eta bost segundu falta zaio mutilari. Bere lehendabiziko txanda bukatzeko. Hemen ezi altxaldi, hori garrena. Bost segundu orain, hori da urdaz. Eta honet ez ez, txanda. Hora, ez denbora. Seikan ardiko lana, o? Bigarren ez tala hartu Xabik. Eta horrari da. Emeretzi minitu Xabirentzat. Hor behar du bukaera ja. Eta gaurko lanak amaitu ditu. Emeretzi minitu eta marxo gunduko denbora. Gurrutxa aztiko mutila, Xabi Zaldua. Iziarreko itxuran, iziarreko eta itorrotegi. Baina bai. Zorionak, baina izan dezi eta baita gainerako Xabion eta partea zaila ere bai. Xabian, Zorionak urko. Itor, Belena, urrutxu barra. Zorionak Aitor, bost minutuena berroita maika segunduko denbora, denbora bikaina egin du Aitorre. Gogoratu gaztetxoek, irimo magalean zehar egin dutela ibinbide alternatiko bat. Zori eta urko peñalari gano. Zorionak, eta segin ikuta horita zortzi segundu. Garek horreta biruzaria, Javi Martinen eskuti. Mendiko lasterketan mundu horretan gabitzen ontzat. Ezaguna, nire agiridia, hainbat egiten bazterretan egiten agiritakoa. Toni Bona Jose Luis, demora bikaina. Oben ditu eta zorti segunduko demorarekin, gau garren portuan, betera noen, bendiko bazterretan baino gehiago errepiteko bazterretan ikusten dugu Ricardo. Baina mendian arrezen den nire ere, puntan ikusten da ikusten dugu bezala. Demora bikaina egin duz, behizak. Amazin ditu eta bost segunduko denbora. Bede denbora hori ditu eta berrogeita zei segundu. Bindo kara, bede denbora hori ditu eta berrogeita bi segundu. Gabinen bazea, eto bizo ondia duka horretik. Bede denbora hori ditu eta berrogeita bi segundu. Joseba Plaza Rabanede, haus gintuta emerezi, segunduko denborarekin. Gaur ikabazte, inimoko, goberan. Podium nagusia. Uno ma, falta. Urretxeko alkate zabe, Arkaziako prez. Eskua, garantzitu horretatik. Eta jarraien bai, unberreti duzera, indara bazkana eta Joseli Gomezeko ditatxorien izango ditu izun bai. Beto eskolako gazte hemen bakarri. Thank you.
Hortxe dago,